ametsek esaten digute nora joan nahi dugun. Zein den gure ibilbidea. Izan ginen hori izaten jarraitu nahi dugun, edo hemen eta orain garenari kasu egin nahi diogun. Zerbait berria sortu nahi dugun, edo aurrekoa errepikatu. Izan ginelako gara, eta garelako izango gara. Gure desioa dantzan gozatzea da, eta zurea?
Egin dezagun dantza, denok aske sentituko garen hizkuntza batean. Lasai arnastu dezakegun lagun arteak nahi ditugu. Barruak usten lagunduko diguten irrintziak bota nahi ditugu. Besarkada luzeetan galdu eta musu goxoetan aurkitu. Dantza gaitezen.